Proiektuak. Herriko agenda. Eguraldea. Kultura. Asmakizunak. Eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Kaixo lagunok, arratsaldeon. Ongi etorri gaurko Berbalapiko irratzaiora. Hemen mikrofonetan Helen eta Lili, ari gara aurkezlen lanetan. Gaur maiatzako 22 bigarren mailako B taldeko ikasleak izango ditugu gurekin batera hemen zuzenean. Gaurko irratsaioa interesgarria eta polita izango da. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Bueno, hemen ditugu irratsaioko lehenengo partaideak. Nortzuk zarete? Kaixo, gu Sara eta Adnan gara. Eta zer ekarri diguzue? Aste honetan egingo duen eguraldiaren inguruan hitz egingo dugu. Nahi duzuenean. Eguraldi ona izango dugu orokorrean eta egun eguzkitsuak izango dira. Temperaturak gora egingo dute, baina ez du bero handirik egingo. Mendian zehar ibiltzeko edota kirola egiteko egun paregabeak izango dira, aprobetxatu. Lan bikaina, eskerrik asko. Sometimes she misses the flesh and bone. They only want to screw her and leave her alone. Prest ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Arratsaldeon, Guzo Arri eta Manuel gara. Atzo kantagintza proiektuan parte hartu genuen eta Deba eta Mendalora joan ginen kantura. Aurrera, entzulak zain dituzue. Goizean tren hartu eta Mendaroko eskolara joan ginen. Abestera, gero berriz tren hartu eta Debako eskolara joan ginen abestera. Ondoren Deba geratu ginen bazkaltzen eta jolasten. Egun polita izan zen guretzat. Ederra gozatu aki talde berezi horietaz. Hurrengo partaideak entzungo ditugu jarraian. Nortzuk zarete? Kaixo gu, Mariam eta Paule eta Josef gara. Eta zer ekarri diguzue? Osteguneko eta ostiraleko jangelako menua zein izango den izango dizuegu. Nahi duzuenean. Bihar osteunak kalabazin purea, patata tortilla eta jogurra dugu. Ostiralean berriz dilista kinoarekin, legatz, xerra eta fruta. Primeran egin duzu, eskerrik asko.
Prest daude hurrengo hizlariak. Nortzuk zarete? Kaixo, gu nur baina eta aia gara. Eta zer ekarri diguzue? Film bat gomendatzera gatoz. Aurrera! Primeran plataforma lau aizpa magikoak ikusi dezakezue. Film honetan lau aizpa agertzen dira elementu naturalak menderatzeko gai direnak. Sua, ura, lurra eta airea. Glenda, zorgin, ordea, lau aizpen aize arrozaz jabetzen saiatzen ari da eta borrokatu egin behar dute. Oso ondo lan ederra. Zorionak, zure urte betetzean zorionak. Prest daude hurrengo hizlariak. Nortzuk zarete? Demi, Kilian eta Mohamed gara. Eta zer ekarri diguzue? Zorion tarte aurkeztuko dugu. Aurrera ba! Aste honetako urtebetetzeak hauek izan dira eta izango dira. Zorionak HH3ko Sara Fernandezi, LH3ko Azara Moutabiri, LH4ko Ander Lopezi, LH5ko Jonander Camponzi eta Nia Lakabouni. Oso ondo, eskerrik asko. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzen. Bukatu baino lehen, azken atala ekarriko digute hurrengo estatariak. Nortzuk zarete? Arratsaldeon, Alejandro Dadon eta Lucia Gada. Eta zer ekarri diguzue? Ez eta asmatu tarte hau aurkeztuko dugu. Aurrera, nahi duzuenean. Aurreko asteko erantzunak ostruka eta txakurra ziren eta irabazleak LH4ko Yasmin Bashiri eta LH2ko Adnan dira. Aste honetako asmakizunak 1, 2 eta 3 mailakoentzat hau da. Udan jendez beterik, neguan utzik, zutik. Bai, no jende gehiago egoten da han etzanik. Berriro esango dugu. Udan jendez beterik, neguan utzik, zutik. Baino jende gehiago egoten da han etzanik. Aste honetako asmakizunak 4 eta 5 eta 6 mailakoentzat hau da. Hitzak naukate, soinurik ez daukat. Letra bat naiz, zein naiz. Berriro esango dugu. Hitzak naukate, soinurik ez daukat. Letra bat naiz, zein naiz. Erantzuna zuzendaritzaren sarreran dagoen kutxan sartuko ditugu. Datorren asteko saioan esango dugu irabazlearen izena. Eskerrik asko.
Bueno, lagunak, agur esateko ordua iritzi zaigu. Oso gustora aritu gara zuekin. Kanta polito honekin uzten zaitu zegu. Agur eta datorren astera arte ondo izan.